Egunon, denori, buenos días a todos. Ongi etorria Plazaola Partzuergo Turistikoaren egoitzara, Lekunberriko Plazaola geltokira. Gaurko eguna, orain dela 100 urte, ospakizun handiekin ospatu zen. Zuziria, pasodoblea, luxuzko bazkaria egin zen ere, eta ezan gutxirako. Plazaola trena iristen zen, da aurrerapen handi izen duzan gure herrientzat. Gaur gure kasun, ekitaldie oso desberdin izanen da, askoz xumeago, antolatu dugun ekitaldi hau egingo duguna izanen da besterik gabe akto instituzional bat. Nahi deguna da hori bai udaberrirako denok gonbidatu gauz bat askoz irekiago egingo deguta herritarrentzat eta bisitarientzat. Ongi etorriak denoi, gaurko ospakizun honetara. Eta baita ere Plazaolak egiten zituen 100 urte meategia esplotatzen ari zela eta minerala estazioaren. Eta konsortzioak ere egiten ditu 20 urte, aurten, 1994an osatu zen konsortzioa, eta geroztik konsortzioaren papera izan du da dinamizatzea hemengo turismoa, zonaldeko turismoa. Gaurko egunean turismoak zonalde honetan kiston arrakasta handia hartzen ari da, eta naiz eta 2013an badakizu krisia dela eta horrela hala ere bisitateak gehiago jaso ditugu. Hemen ofizinatik 16% gehiago pasatu dira ofizinatik.